Nie, jest tylko 13 na skalę. Bueno, hor... Mota bakoitza? Eh? Hanan goian falta dia osatzeko. Hau da lan zaila zede, karo, laboratorio eraman behar da, hasieran mentuk hartzen genuen, gero zainetatik hartu behar da, ikusi... Azkenean helburu nagusia izango litzateke kalitatezko sagardo bat egitea gure lurraldean eta horretarako egin behar diren pausoak aurrera egitea. Eta horren bidean, ba guk egiten duguna lehenengo urratsa da lur sail berriak aldan neurrian topatu, ez? Hoiek bilatzeko estrategia bat martxan jartzen dugu. Lur esaten duen bezala lur sail berriak baita ere publikoak izan daitezke baita ere. Eta horretarako behin horiek detetatu eta identifikatu ondoren landatzeko diru laguntza batzuk martxan jartzen ditugu baita ere. Gaurkoan ematen dugula baita ere Gipuzkoako lehen sektoreari bultzada berri bat ematen diogu. Guk uste dugulako lehen sektoreak daukala bai lurralde horrekaren ikuspegitik, baita ere gure nortasunaren ikuspegitik, eta baita ere aktibitate ekonomikoaren ikuspegitik daukela eta daukelako pisu oso importantea, pisu kualitatibo oso importantea Gipuzkoan. Eta horregatik gaurkoan apustu berri bat egiten dugu Gipuzkoako lehen sektorearen mesedetan, eta lehena esaten duen bezala, elkarrekin egiten dugun apustua da. Ba, lurralde bezala egoera honi erantzun bat eman behar zaiola, ez? Eta bultzara berri bat eman nahi diogula. Horrela ikusten dugulako, horrela bermatuko dugulako, bai, sagardotegien iraunkortasuna, eta baita ere sagarra eta sagardoren atzean dauzkagun kultura eta bali horiek ere, ez? Eta planoren arabera, eta azpimarratu nik uste dut garrantzitsu bezala, puntu garrantzitsu bezala, sagardogile elkartekin lortu nahi dugun eta lortu dugun ekintza plan hori, neurri hauetan zehazten dela. Alde batetik lurrak erabiliko ditugu, bai herri lurrak eta bai sagardogileek eta baserritarrak sagasti berriak landatzeko lurrak eskainiko ditugu, eta beste alde batetik sagardogile hauek eta bai baserritarrak sagasti berriak aldatzeko diru laguntzak eskainiko ditugu. Aurten 360.000 €, eta aurrengo urtetan 300.000 €tik aurrera. Irizpide moduan jarri da hontan sartzen diren sagardogileak erakunde publikoak ezarriko dituzten politika marka berriei heldu behar dutela. Eta hori, bueno, gorenakentzako hori ere pozgarria da, badakizuen moduan kalitatearengatik apostua egin dugu beti, lan asko eginda horren alde, eta ulertzen dugu, begionez ikusten dugu, konsumidoreak ikusiko duen moduan, sagardogileok ardura hartu dezagun kalitatezko produktua bermatzeko eta marka publikoietan sartzeko. Ikuste genuen, bertan sagar asko falta zela, apustu ondoia dakaguko hemendik aurrera jatorri izendapena zigilua martxan jarriko degula, eta uste duen bakutsi barru bateko dela, eta hori lortzeko bertako sagarran apustu ondi inbiarra dakau. Eta laguntzirik gabe zaila genuekan, ez, bertako sagarran apustu hori egitea.